eta horra hor, euskaldunontzat ia sakratua den gaia, zer eta euskal aditza alajaina. Batzuetan, arrotasun iturri, beste batzuetan, eztabaiderako motibo. Baina gozategi bezalakoek umorez jorratu izan dutena. Ongi asmatu duzue, nor nori nork abestia zari naiz. Eusko Jaurlaritzak dio, dirurik ez dagoela, baina ze kasualitate, guria falta zaiela, baina laizter ikusiko dute joder, potrotaraino gaudela, joder, potrotaraino gaude. Nor nori nor, balintzatasun juntibo, joder, balintzatasun juntibo, joder, balintza badakigu. Azkoren esaten diguen, poronponperon bertsio bat ingen nula, baina guk ez genuen egin poronponperon abestia gustatzen zaigulako eta horren bertsio bat edo zein letra jarretea baizik eta guk hori kalean juergan deskubritu genuen abesti bada, Otxandioko aekak itzagindako abesti bat, barro baino sartu zaigun, eta erromerian guk izlatzen genuen katxondeo hortan bat zetorrelako gurekin ez da. Trigo entre todas las flores, ha elegido a la amapola, y yo elijo a mi Dolores, Dolores Lolita Lola. Y yo elijo a mi Dolores, Dolores Lolita Lola, por su bonito colores. Eta letrak eta musika horrek, o sea, Manolo Escobarren abesti bat izan eta daukan letrak sortzen duten bomba hori izan, ezta? Ironia hori izan gutzako kristona. Nik batzen naiz lehenengo zuzenekotan zubietan esplotatu genuela abesti hau, hiru egunez jute ginean zubietara, guardian atzaren da gauen jotzen genuen eta han lehen da biziko aldiz jo, eta urrungo egunean jotzea guazela, montatzen egin ala emakume batek, heldu batek nola harrapatu zuen inigo eta nola galetu zuen. Aizue, zuzea gozategi, da, bai, atzo zuek jotzen duen musika eta bai. Atzo txineten ba oso gozo aritu, eh? Nola lehik abestu potrotaraino eta joder da, hitz horiek egin duzen. Laizter ikusiko dute, joder, potrotaraino daudela, joder, potrotaraino daudela. Tika deno! Nori da, badintzatasun juntibo, joder, badintzatasun juntibo, joder.